Abia puntua, ez da soilik programa bat. Esperimentu soziala ere bada. Astero, 6 gazte ezberdin izango dira gure protagonistak. Eta saio bakoitzean ez ezagunak zaizkien errealitate ezberdinak bizitzera eramango ditugu. Helburua, errealitate horiei buruz dauzkaten aurreritziak apurtzea. Ez da erraza izango. Hau da, nire garraio bidea, nire lantokixe eta etxie. Lastuzko etxia bai da. Lastu? Irutxarritxuak bezala. Baina okupazio konbentzional bat ez da hau. Itxaropentsu begiratzen diogu parean dugun erronkari. Gaurko gazteak baitira, biharko gizartea eraikiko dutenak. Eta nor daki, mundu hobe bat sortzeko bidean, abia puntua izan daiteke hau. Egia esan etorkizuna ez da existitzen. Ez dira, irakurtzen dugu okupazioa kalte tesi baten, eta ikusi dugunez ez da beti horrela izan beharrez. Pentsatu berdula guregan nola nahi deun bizi eta ez nola erakutsi diguten nola bizi berdan. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua. Ongi etorri gazteak. Eskerrik asko. Zemuz. Ondo. Aste honetan dugun bizimoduaren inguruan hausnartzeko aukera izan duzue. Horretarako, bikoteka eta jakingabe nora eta norekin zoazten, oso ohikoak ez diren bizitzeko erak ezagutu dituzue. Baina, hasi aurretik, nolako bizimodua daramazuela esango zenukete? Oso erosoa, ez? Bai, ezin ga kexatu nik uste. Bai, ondo bizigea. Orokorrian oso ondo. Erosoa. Bai. Bueno, erosotasun eremu hortatik atera zaituztegu, eta zuenakin zerikusi gutxi duen bizimodua, bizitzeko beste era bat aurkeztu dizuegu. Orain, errealitate horiek bizi eta gero, esango zenukete zuengan zerbait aldatu dela? Bai. Zartxo Asko, bat. nire kasuan, asko. Jesús Maria. Bai, ez que nun espero. Nik uste, azkenean, gizarretan honetan, nik uste hori erakutsi digula, eta nik hori iritzen ez pentsatzea hau. Pentsatzea dela gehiago, non bizi nahi deun, gehiago nola bizi nahi deun baino. Luda, Ari, zuek gaua etxetik kanpo pasatzeko prest joan zineten. Bai. Oso prest. Ikusi zintuztegun topalekura maleta batekin iristen, eta bertan zenukaten Julen. 27 urteko otxandiotarra. Berak ez dauka leku zehatz bat bizitzeko. 10 metro karratutan bizi da. Furgoneta batean. Eta furgoneta ez da soilik bere bizilekua, bere lantokia ere bada. A ber. Bueno, nik uste berkozula bai. Wifi ja, hoi bat, loiteko, eta bueno, kargadoren batola. Bueno, da, ezinbestekoa da, izpilu bat aukitzea zaba jakin inberdet ondona hone ez. Komun bat, zugalde bat, gela hoiakin, sala txiki bat, eta ez oso itxia izatia. Bueno, da, hartu ez dena. Bai, espero, toaia. Nik dena karriete, plantxa karriet, kargadoria... Hotelea ez, hotelea guaz. Hombre, espero ez. Bueno, hemen da ez, parkinia esan digu etortzeko. Bai, bi parkin ikuste ditut hemen. Bezera separatu itedea bat alde bat bestea. Venga. Bale, bazukareak ajun. Esan digute, parkin baten izan berko ala da. Hau oso polita, baina nik hemen inoreztet ikusten. Zein bila etortze zaiten? Kotxe politxe esasi, zelako rubera politxeko zizan, zelan? Aupa, eta zu zen, nola itxezan, nola itxezan egozu? Luda naiz, hemen... Luda, urteko urtarrik politxena, zelan? Zainao, pertsona baten zainao, gure bila etorri berdu. Igual dinaz? Zu? Julen, monologista, ez dakit, bai, ez? Zu altzea. Zu etorri bizan nire furgoneta ikusten? Hotela eramango iguzu furgonetan? Hotel furgonólogo, 5 estrellas, etorri, esatu barrua, beldur barik. Broma izangoa. Bai, benetan, ni uste, ni nauzuri itxiten, Luda, ni Julen naz. Txoin, laguna etorri bertzaita, Bi? Ari! Apa. Aupa. Uste eta hau da lagure hotela, Ke kurioso. Aupa, Ari, ni Julen. Bueno, ni Ari. Aupa. Mi musu.
Ongitorri nire etxera. Gorzu sartu? Ah, Gabitzalga, gure maletak indestetuzte gabituko garen, gu justu sartuko gea. Hori pentsaot, bai, igual esaret etorri apropos, furgonetan gaba pasitako, baina, bueno, zo zer ingo. pasen berdu hemen. Hemen, gaba. Barrutik handi zau da, lasai, Hone zangoa, no? Ariana, nik uste zure maleta bakarrik gabitzala horre. Ezin de 10 metro karratutan bizi, ez tekin sartu berdia zuen. Nik klaustrofobia ukita pixkat ez tekit alko nuken bizi 10 metro karratuko etxe baten. Baina bizitza, hain benitezu? Hau da, nire garraio bidea, nire lantokize eta etxie. Dana, pak, kompleto. Monologistan az, eta horretaz gain bai futbol partiduek narratzen duaz. Osa, norio txiringito, no? En plan txiringito, baina euskeraz. Osea, gaur hemen ite deulo, ez? Bai. Txumanta eta zaku ekarri alditugu. Hombre, ni ekarri dutena baino hotela juteko. Nik ekarri duten gauz pia hotelako, que well, hotel, va a ser que no. Así que, guazen barrua. Hau da, nire etxetxue. Mendeko zukaldie... Oso, acogedoria. Bai, ez da. Mendikusiko zue. Campingasa, hau... Askotan platerrak freketako, eta beste batxutan mani dutxetako. Multifuncional da hau dutxa hau. Ai, ama. Ba, nire ustez, nire bizitzan erosotasuna sortzi batola, garrantzi jaukiko zuen, zeba, netzako oso importantia nire komfort zona aukitzia. Netzako erosotasuna, ba, nik uste 10-tik 10 dela. Porque ez pasea eroso bizi, etza guzta bizi zure buruekin. Ta pixa da bidena? Pixa Non itezu. Hau bukatzen da nien, Venga, hombre, broma. hemen dekot. Bai. Hau mutilen komune. Bai. Ta neskena beba dekot, Baina horretako hau dana bukatu behar da lehengo. Baina hemen leku gehiago dago. Baina, bale, neskantzako tamut, baina beste... Hau pixa iteko, baina... Ja, komunea bigarrena. nahi bazukun? Zuglasai. Hori beba dekot. Hemen iatxu eizer faltako. Nondaka zitzakurra, a ber, atea. Ekarri dugu plantxak da, kristona, ezertako. Baldakazu entxufia, mendik. Entxufe, bitu, argia buentxako, bai, baina nik uste dut... Ta wifi plantxantxako, wifi txa usokuena. Ondo. Nik uste dut gaur loingun lekuen ez dule wifi kaukingo, Así que, lasai, hor arruen liburu batzuk baiko zela, así que... Lapurrak da ez dira sartzen? Lapurrek beldurre ekiona sartxea. Hemen zer lapurtuko ez ba, Aquarius botia bat. Araño, Julen, oso polita, baino non itezulo. Lo de mentxe, hau da koltxon premium, koltxon bizkolate. Baina sartzen zea hemen. Bai, sobran sartxena, hau luzikero ikusiko zu, hau luzetu iten da. Gure oso bilagunduko estazu hori desmontetan, eta bagoi ez leku zoragarri batia. Venga, ba. Venga, ba. Flipatzen dago, Biritsi gea, uste genuen hotel batea junbergen nula, eta... Furgonete batean din berdeulo, a ver, nola jutean aventura hoi, porque ni pixkat klaustrofobika nahi, eta... 3 pertsona hor barrun, a ver, nola balatzegan. Wow. Ai, ama, nola Hotela ikusi ez. ezu, ez? Osea, Etzan izan. zu ikusi aldezu, 10 metro karratu, tio. Baina dana dauka. Danaka, bai. Julen ezagutu aurretik, ezagutzen zenuten horrela furgoneta batean edo karabana batean bizien beste norbait? Enitzen ez da pentsatzen jarri. A ber, ni hori joko kanpinen, bai. Baina bizitzeko, hola, ez? Ni furgonetan ibilita nago, porreta jun, eta Hoi da, egile nire, bai. zan, nahi genea bildurra mateit. Ez dirudi Julenek beldurrik duenik. Ez. Are gehiago, esango nuke, gustatzen zaiola. Bai. Lan eskaintza batek eraman zuen Julen furgonetan bizitzera, eta jada 4 urte egin ditu gurpilen gainean bizitzen. Makina. Ostras, chavalín. Noiztik zabiltzola, furgonetan bizitzen da? Bartxolan bizten furgonetan, han hiri erdizen 4 urte gise. Deitu hostien show baterako, han Bartxolan hasten nintxela, eta berta ju nintzen furgonetan. Eta azkenien furgonetan jutiena, azkenien zan, eneki izen zema enporago nintzen aretuen, ez hostak emongo dirue bizteiko, así que ezin eban pisua atartu, izen zan, pues, ez nukan ez dirue, pues bitu, furgonetan biziko prozesu hau. Eta bizonien no zerretaz bizinaz, monologo egiten doa herri furgoneta hau areto bihurtxot, eta horretaz gain gero bebai, nire sobedekot, Bartzelonako, Madrileko, erosin lekutako aretotan. Furgonologo, monologoi furgoneta, furgonologo. Hora nire sobe. Furgonologo. Bai. Baina, ber, nik ez da sinisten, ez da faltan botatzen dutxa bero bato ondo jatia zure platerakin egunero. Baki zuze paseta dena.
Eta azkenean Bartxonan egon da topodoa zela nire moduek noizien behin dutxa beroek botetakota. Baina izan goratxenaz, Bartxonan egon da egun baten, korrikan urten behar nintzen gabeko amaiketan. Eta, karo, ja amaiketan urten da, ja ez dekon dun dutxau. Eta inebana esan, oin sare sozialetan jarraitzaiek dekoa zen, ez? Ineban, salgo a correr, alguien me deja la ducha y le regalo 2 entradas para la función del finde. Eta hor, ni korrikan, mobio ikusten bitartien, jakiteko sausota jumin nintzen korrikan. Eta funtzio, izo. Bai, eta neskato, rasia onduen neskatek ezago estan, torri. Eta dutxaute, buelta nintzen gero furgoneta. Osa, azkenin hori, dutxau izeteko leku bat aukitxie. O erropa garbitzeko leku bat ez izetien, niretzat bilakatu da aukera bat, ostia, nola dutxoko naz? Venga, ba, sosketa, trukea. Ke bueno. Oso polita iruditu zait elkartrukiana. Osa, hori iruditu zait zoragarria. Zergatik? Elkartrukia, ez? Osa, azkenean nik emate izun letxuko da zure baratzeko tomatiak eta pixkat lehengo itxura hoiek hartzia. Gustau zait. Zure dutxa eskeniko zenioke? Eskaria, Nik, hombre, bueno. Baina zerren orde? Ez daki. Eta bihar non esnatuko zaren jakin gabe bizitzea, horrelako bizitza nomada bat, imaginatzen duzue? Erosotasun guztiak alde batera utzita. Ba, niri guztu da jate bere bizitza. Baina azkenean ez dakazu etxe bat, ez dakazu babestoki bat edo babesleku bat. Furgoneta. Baina furgonetaz etxe bat garraio bat da. Ez que zer da etxe bat? Etxea lau pareta dira? Ez. Edo guk egiten duguna Etxea da eroso sentitezan Lau pareta leku bat. eta guk sortzen duguna lau pareten inguru hortan, nire ustez. Baina azkenean gizartiak ezarri dizkigu pauta batzuk eta pixkat hortikan juten baldin bazea, ai. Ez dakit, ondo iruditzen zait, nire apustu hori te bau, Baina igual txalotzet izango da bakarri temporada bat, oza... Bueno, la urte. Maria, Mikel, zuek bizitzeko beste era oso desberdin bat ezagutu zenuten Nafarroan, Bai. Vianan. Bertan Igor eta bere familiaren etxea ezagutu zenuten. Eta lehenengo ez ustea, teilatuan eraman zenuten. Teilatuan lorategia zegoelako. Kama? Lorategi. Bai. Lorategi bat? Ukin bidau, komune bat, sukalde bat, telebista, basakite betik, Zure lekua bilatzen segi. Urberuan, komuna, dutxa, mikrondaza, kalefazioa. Nire izena Maria da. Bai, ni Mikel, tio, plazere bat. Kaixo Mikel Berdin, gaur da, bizitzak modu desberdinan inguruan. Bai, hori, esan digute, ez, bai. Horri bentsatu dut, baratza edo ez? Bai, hartzainen bat, edo... Edo hartzaina, hori da. Bueno, Mikel, ez dakit, ez dut ezer ikusten. Ja, pues es que mendi puntuen gauz, oza... Hartzainik, ez animalik, ez... Ja, ez dakit, hartzainen zizengo, hau. Ez dakit. Hau, etxe bat hemen, Ai, etxetxo bat, bai? Egaztienea. Ze, ui? Hau, uste gau... Eso, hombre, abia puntokuak. Hau, bai? Bai, Egunon. Egunan, zurire. Zer zabiltza hor goian? Ametxe, belar txarra batzuk entzen, teilatutik. Ah? Bai. Nahi adezu etorri barrura, ikustea. Zuri izena? Igor. Haupa, Igor. Zuek zehazte, Mikel eta Maria. Eta Maria. Bai, xerri. Guapo, ez, hau. Ja. Haupa. Listo. Vale. Hostia. Bista politia daude hemendik, Bai, zoragarriak. Eta, bitxu, nebaldin bazue pixkat. Bai, lagunduko dizu, pixkat. Lagundu, hola, tak, pixak endu, holaxe, tipi-tapa. Nik irekien existen ez zirela, oza, holako teilaturik. Ba, bitxu, bere iztasuna dauzka, belarrak endu beharra dao, baina bere gauza honak ere bat dauzka. Ez dauzkala teilaik, eta azpitik dauka isolamentu bat, geho impermeabilizante bat, eta jo gainetik lurra botatzen zaio, dauzkaola kapa batzuk bezala, geotestilakin eta bar, eta geho, bitzen dugu, hori, jardintxo bat, etxe gainean. Bai. Isolamentu osona daka, eta aparte, zuk zerutik ikusita, etxea nolabait, Iskutauta edo mimetizauta, ez? Zea, inguruakin. Ba, holako teilatuek erabiltzen die, normalia? Gero eta gehiago, hau da hola pixka biokonstruzio edo
zean erabiltzen diana, baina, bueno, bikingoak ja oain dela milaka urte erabiltzen zuten kubierta vegetalak, eta... A ber, eske, ja, teiatuan ikusi daunian ja egin zertze bilen. Azken espero nuna da hemen, zeola belarra, edo belar txarrak entzen aizala. Eta zunak, osea... Ostras, azken inkriston kurioso dituz, teiatuan dakara belarra. Bai, oso celebri. Oso celebri. Eta hori ez da etxearen berezitasun bakarra. Ez? Etxe horrek berezitasun gehiago zituen. Materialak. Lastoz egindako etxea zan. Bai. Ai, bitu iretxorra bezala. Baino dena. Bai. Bueno, ongito horiak etxea. Ze polit, Igor. Ja. Wow. Ze guztezue... Baina, emoten daue ipuin etxe bat, ez? Bai, ze gertzezue hola ezberdina. Ba, hormak, ez? Hasi... Ja, paretan miko... Nola ustezue inda daula etxia? Ez da, genik pentsatzen un propio zuek eman di zuela forma hau, ez da? Ba, ez, Google pixka eta molda hoin geha, barrundi joan materiala, lastuzko etxia bai da. Lastu? Lastu bakin inda, bai. Iru txerritxuak bezala, lastua, egurra. Bai. Orduan izan dezu hau, lastua dago barruti, baina kanpoko materiala... Karia eta ondarra. Karia eta ondarrak. Eta ze zuekin dakoa da? Bai. Ba, zemento gaz, ez? Dinonik. Ba, zemento gaz ladrilluek. Osa, dena altxago zue. Bai, hori oso eroso da. Resultaduak ikusita gero. Bai, denbora pasata, bai, hemen denbora momentu txarrako pasa ditugun, oski dutik gabe. Hombre, a ver, hasieran gogorra egin da, eta azken neukan ez argindarrik, ez ezerrez, orduan, ba, hori, kandelakin, da, hola xibilina. Da, dutxatzen kanpuan, mangeran, dutxaik ez. Baina, zelan erabak izin joan haue, holan bizi eta holako etxe batean bizi? Guretzako oso garrantzitsua zalako, ni bere garaian baserri batean azitakoa naiz, eta guretzako, Andria eta Bilontzako oso garrantzitsua zen, ba, gure alabak, hemen naturakin bat, nolabait, astea, ez? Egin duen pixkat, natura bueltatu, baina baitare... Kalteik gabe. Kalterik, o aldan gutxilena, beti egiten diagu, nahi gabe kalte, ez? Baina beti aldan gutxilena, eta izan zen guretzako ikasketa bat bezala, ez? Aber, ze material honekin nola etxen dan. Torri barrura. Eta Igor, ikustatu baina elektrizidadia bintzat? Ba, dauzkagu plaka solarrak, hola eguzkindarreko plakak eta arekin, baina hemen kandelakin da hasi ginen. Dutxare badakau guain kalentadore eta guzti, eta hori izango litzake hemen ladrillozko ladrillua daun leku bakarra, hau da, dutxa, hau. Izu, Igor, hemen berua iteu, baina kalefazioa ikastetik usten. Ez, kalefazioa dakau, zua betiko torri. Bale. Hauxe da, amengo zua. Ekonomika, baina bere labia ere badaka. Gu badakau, nik etxien badakat. Igertzen da asko, lastozko isolamendua oso potentia dalako. Pentsau, 35 zentimetro dauzkala lastua bakarrik. Eta horreatikan, lastua. Eta lastua dauka, barrutik nolabai huekua da. Eta orduan sortzen da kriston isolamentua. Hanekien existitzen zirela olako etxiek, oza, eske gaina bitu hormak, oza, eusen plan gor, tal, oza, ez dut ikusi olako horiek inaz. Osea, zut paleta ikusten unian, etzan orduan lasto sentsazioa. Ez, gogorra zan, klaro, esan dukaria eta zekan kanpotikan. Gustatu zait, etxe azkenan, hor biziko nintzateke. Bai. Etxe bat da. Telebista eta badeko. Ez, bere atia, komuna, Hoi da, erosotasun, guk esateuna erosotasun dana dazka, ez? Guk esan ditugunak behintzat. Igorrek esan zizuen, ez dutela ingurumena kaltetu nahi, eta horrek nik uste erosotasun batzuk alde batera ustea dakarrela. Badios. Hauxe da komunie? Hauxe da komuna, bai. Uau, Igor. Eta hau azkenian da, etxe barruan dakazuna bestela? Ez da berdina, hau da lastua egin indare bai, bukatu gabe da noski, eta gero gainetik bustina egin ingen duen. Hau izan zanola proba txiki bat bezala, baina barrutik egurra da. Barrutik egurra da. Ba, eta orduan ez dautu beriarik hemen? Ez dakatu beriarik, ez. Kaka ontzi batea erortzen da, eta txixa enbutu batetik juten da beste hori. Hau da, bit ezberdin dira. Osea, txixa da kaka toki desberdina. Txixa eta kaka ezberdin dira. Aurrera, komun lehorra izango litzake. Ikusi ez Vale, ez dakit. Ni kaka pixana igual errexik uste, baina kakana bero dao. Ondo azmauko genuen, sartzia. Bai, aplomo erortzen da hori. Horrek ez daka, galeraik ez daka. Horre, grabedadia egin du lana hor. Nik uste eta gauza asko daskatela itia,
baina igual naizela inkonstiente eta nahiko komodo bizi naizela esango nuke zentzu hortan. Eta gero, kaka, soilik kaka, beste honekin gainetik, gaina hau izaten da... Kaka indagero hautza bota. Hori da, gainetik, botalaik ere, ostuak, organikoa, usteltzeko aukera daukana. Usaina ez dago hemen. Ez dago, Usain txarra dinat. Ez dago, ezberdin duten dalako, xixakuten da horko ontzi horrea, da urakin diluitzen dugu, geho zuaitzetan aprobetxatzeko. Uau, komunarekin gero naiz. Bai. Arritxuta. Eta gauza... Nik erabilikot, momentu batean arte. Bai, erabilita zai. Zula zei proba. Esan gero, zer. Gero komentau, zer nolako sensazioak eta. Ai, zer doigor, zoragarria. Komunara, mazitxan nola satisfazio bat, esan ez, jazdet gehiago ez erreka, ez itxaso, edo ez... baita depuradora, ez dut gehiago kutsatuko, edo depuradoran bitartez, arek dakan gastua sortuko, ez? La hostia. Osea, pasada bat. Mikote, zertan aldatu da zuen pentsamoldea, Igor eta bere etxea ezagututa? A ber, nik egia esan, nahiko gaizki sentiu nintzen. Zer bat? Ze pentsatzezu, hauek hain beste iteu eta hain kontzientzia daude eta... Jo, gero esatezu guzti, ez dugu ez zerreiten, nik hori pentsatzen, bai, birziklau eta ez, baino, hortik aurrea, oso komodo bizigea. Nik uste kontzientzia bakaula, bakargan, pereza mategula. Ni ulertzen dut, jasangarriak izan behar gara eta jasangarritasunaren alde egin behar dugula, baina pixkat, gehiagin mitifikatzen da askotan, ez? Zergatik? Azkenean gure existentzia kutsatzen du, ezin dugu hori ukatu. Bai, Markel, nizurekin guztiz zadoz, no? Bai, baina azkenean nik uste gauzak gehiago itia dazkaula eta ez daula ezer iten. Beste realitate bat ezagutuko dugu orain. Markel, Borja, zuek Joseba ezagutu zenuten. Joseba eta bere familia Gardalain herrian bizi dira, Nafarroan. Urteen poderioz, herri hori abandonatuta gelditu zen, eta duela 12 urte, gutxi gora bera, lagun talde batek herria okupatu zuen, eta ordutik herria berrera ikitzen eta birpopulatzen ari dira. Bai. Niretzako etxeat erosu izateko behar ditu gauza dira, batetik wifia, urberua, komun bat. Logela bat, sukaldea, dutxa, komuna, ura, elektrizitatea ere. Hombre, kaixo. Epe? Markel. Ni Borja, nondi zatoz? Donostitik, zu? Zarrostik. A ber, nahi izan die, bizitzeko modu desberdin buruz itzen behar deula. Baina bizitzeko... hemen bizi badan norbait. Ez ditzaidake gustatuko. Osea, hemen erdian. Hor jartzen du Gardalain. Bitu, izten dut Gardalain? Ziz da binor? A ber, ingurua polita da, baina, agustia abandonatu dago. A ber, obrak ba, mugimendu hango da, suposatzen dut. Bueno, esan digut Elizara juteko, ez dakit nondik egongo den, agian, bai, kanpaia hor dago. Berez pixkat mal rollo, ez dakit batean. Kendu pixkat, itzat ikusiko zenora man rollo. A ber, jo. Jotzat? Berekin daite, que mal. Oi, bo, adios. Opa, onge etorria Gardalainera. Eskerrik asko. Ni Joseba naiz. Ni Markel. Opa, Markel. Eta ni Borja. Justo asambladan gaude, baina... Bueno, Markel. Eskerrik asko. Zagutzen zenuten herria edo? Zer dau? Pues, bueno, herri hau gazte talde bat elkartu ginen duela urte batzuk, berez hau dena sasiz eta harri montoiez beteta zegoen, eta erabaki genuen pues hemen bizi proiektu bat egitea, jabea da Nafarroko gobernua eta beraiekin pues, gauza konpontzeko asmoa daukagu, baina pues, momentuz ez dugu lortu eta horretan gaude, bai. Ez dute okuparik ezagutzen egia esan. Okupa ideia bezala ez zait gustatzen. Guztiz kontra nago. Errealitatea ezagutu dezaket, baina hasieratik gaizki iruditzen zait, okupazioa. Baina esaten ari zarena da, azkenean, ez dela zuena jabetza, ez? Okupazio bat da, ez? Bai, berez bai. Da okupazio bat, baina da okupazio bat denona den leku batekoa. Gainera ez egon ezer, egin dugun guztia guk egina da, ez dugu okupatu egina zegoen ezer.
Berez okupatuko dugu lekua, edo, baina ez dugu... Eremu bat ez da etxe okupa bat azkenean. Bueno, da herri okupa. Herri okupa bat. Momentuz bai, bueno, gustatuko litzaiguke pues, aurrera pausoak ematea hori modu legal batean enkajatzeko, baina momentuz pues, esperoan gaude. Egia esan, okupazioa existentzen zela banekien, baina ez nekien herri okupak zeudenik eta gutxiago Euskal Herrian. Ja, oza, nik pentsatzen nun benetan hau izango zera, baina que uda pasatzeko edo opuerretako leku bat. Baina hemen bizi gara. Hemen bizi zara. Bai, klaro. Oso polita da, gurreskua. You can look for me, but I can't be found. Eta hau zuk indezu, ozaz, Bai, pues berez hemen ez egon ezer, eta pues, material reziklatuekin eta horrela pues, prestatu genuen hau. Ke pasada. Hemen bertan zeuden pinuak moztu, pelatu eta montatu estruktura. Eta gero, pues, ogoleekin estali eta... Dios, lana. Akzio bezala narraskeri bat da, bai. Osea, beste pertsona baten eraikin bat edo propietate bat, osea, lapurtza bezala da. Eta hori gaizki dago. Okupa lotzen dut baina arraskiriakin, baina baita pertsona porratekin, osea, bi horiek nahaztuta. Elektrizitatea ura kontu guzti horiek, pero claro. Pues claro, hori izan zen, hasieran egin genuen beste lan bat, iturritik bideratu genuen, odien bitartez herriraino, deposito bat jarri, gero hemen etxeetan presio nahikoa izateko, ikusten duzuen bezala. Bizu gura iristen da. Ura, hori kalentadorea pizten badugu ere, urberoa dago, ze bestela hemen ezinbestekoa da, pues adibidez dutxa hartzeko. Hombre, karo, dutxa bero bat hartzeko eta bestela neguan hemen, dutxa, bai. Azate dugu, okupak ez duela zerretan ezkebitu. Etxait ite bakarrekan filbatzen nahi nez, osea, kiston lan pila da kalo agustillake, osea, bauratzekoa da. Eske gila da. Wow. Eske bauratzekoa da, osea, a ber, baietz, okupazioa gaizki dago, eta kitxan da, eta nien horren alderez, osea, pasada bada, herri hori, zedon modun ikustia eta nola idean behik sortzen du etxe hori, osea, behik ireiki du, Ba, nahi etzait iruditzen okupazioa gaizki dago, nire. Eska hau ez dait okupazio iruditzen. Osea, okupazioen nire ideia beste bat da. Egia da jabetza bat okupatzen ari direla, baina azkenan ez dio inorri kalte egiten, kalte pertsonalik egiten. Eta beraiek bere buruari esaten diote, herri okupa gara. Bai. Nik ezagutzaituten okupak ez dia pertsona baten etxiak ziala adibidez, Nik ezagutzaiten tokila zen, abandonatuta zeuden tokilak. Bat zan adiez eskola zar bat zana, beste bat tren estazio zar bat, baina okupazio konbentzional bat ez da hau. Osea, okupazio konbentzional bat da egiako auzoan betxbitza bat okupatzea. Hori da okupazio normal bat. Okupazio buruzte egiten hori du buruan. Okupazio motaz berdinak daude. Ez ditut herri okupa asko ezagutzen egia esan. Eta okupazioari buruz egiten denean komunikabideetan... Baina badaude, Mariak esaten duen moduan, eskola zaharrak okupatzea dituztenak. Bakizu zenbat lan inberdan, etxe bat okupau, bai, baina, klaro, sartzezea, osea... Egia esan, hauek ez dute etxe bat okupatu. Osea, etxeak erekin dituzte herri abandonatu batean. Josebak bere egurrezko etxea erakutsi zizuen, eta beste bat ere erakutsi zizuen. Ari dalako, arrizko etxe bat zahar berritzen. Eta uste dut, hor lanean jarri zizuela. Bai. Bueno, baina azkenean, osea, zure okupa bizi modua ez da behar kontua, baizik eta filosofia kontu bat, ez? Nahi genuena erakutsi da, modu jasangarriago batean bizi alizatea, eta aldi berean ere, pues, despoblazioaren arazo hori, hasieratik planteatu genuen proiektu honekin, orain badirudi ere gobernuak konturatu direla guztiondako arazo bat dela, eta horiek dira pizkot. Ona etortxera mugitu ziguten arrazoiak. Eta zu, oza, memizizea da hori, zuk zertan itezu lan egingo zu, dira lortzeko? Hau guzti, hau lortzeko, material guztiak erosteko, pues, lan egin behar da kanpoan. Honi ikasi noen ingenieritza tekniko-industriala, kimikan, eta pues, badan amatxa 10 urte lan egiten enpresa batean. Eta ni berez, pues, naiz, I+D-ko arduraduna enpresa horretan, bai, ikertzailea edo. Nire ustez badia kaseta gutxi azkain pertsona, ez baka balia bidea izangoa ez dakaelako rekursu ikan, nundi jo dirua lortzeko orduan, nire ustez bai, ikaseta gutxi azkain.
denetik egongo da. Osea, eske, ni ulertu dezaket azkenan egoera zail batean baldin bazaude, okupazioa aukera bezala ikustea, baina ez du zertan. Eta Joseba, pixkat, zure inguruko pertsoneta aurre iritzekin ze iritzezekaino, ze esatizizuen aldaketa honekin? Familiak pizkot erotua geundela, esan ziguten, gutxienez nireak, ez zuten sinisten hemen asko iraun behar genuela, eta horrela, baina, gero denborakin ikusi da, hemen jarraitzen garela, gero eta gauza edo bizitza kalitate hobeago daukagu, eta orain nahiko pozik daude, nik uste onartu dutela, hemen gaudela, eta... Bueno, orain gutxienez ulertzen nondik datorren eta zertan oinarritzen den bere bizimodua eta filosofia, baina hala ere ez nago batere ados. Markel, zu ikusi zaitugu nahiko mesfidati, eta baita ere oso harrituta. Bai, okupazioaren ideia zaidalako gustatzen. Osa, ikustu delako lapurreta bat bezala. Baina, Josebaren bizimodua legala ikusten dut. Osa, morala ikusten dut. Borjazuk, ahalmen ekonomiko eskasarekin lotzen zenuen okupazioa? Bai. Azkenean lotzen nuen, ze ikusten dituen bideoak kanpotik, telebistetan edo beste lekutan, orduan, guain, ja ez dut ez dut egin beste lotzen ja, porque lehen zasate jazuen herrioko bat, narraskeria da pobrezia lotu, hor, eta okupa bat ateatzea. Hori da azkenean nik uste bai. Imagen hori zartziguela, edo diruik ez dakaela, edo ez dakaela ikasketaik, eta nik ezagutzen ditutenak ikasketa azkaek, karrerak... Aldatzen dizue pixkat txipa okupazioarekiko? Nahi azkenean aldatu itena izan da, okupa hitzarekiko honekan iritzia. Azkenean hor ikusietena izan da, behar dakaela da azkenean bizitzeko filosofia bat. Nire ustez hitzari, esan nahi zabaldu dio. Pentsatzeko okupazio dela pixu bat hartzea eta jabea kanpoan uztea, baina okupazio mota asko daude. Eta guztiak ezin dira prisma beretik aztertu. Bizitzeko modu eta filosofia ezberdinak ezagutzeko aukerak izan dituzue. Errealitatekin aurrera egin aurretik, galdera bat egin nahi dizuegu. Uste duzue, gure bizimoduari dagokionez. Urteek aurrera egin ahala lehentasunak aldatzen doazela? Hombre... Galdera horri erantzuteko, esperimentu txiki bat egin dugu. Umeak hartu ditugu batetik eta pertsona helduak bestetik. Eta galdera berdinak egin dizkiegu etxe bizitzari dagokionez. Bai? Nik uste beraien erantzunak oso esanguratsuak direla. Aderra. I'm a fool for that shake in your thumbs. I'm a fool for that sound in your songs. I'm a fool for your belly. I'm a fool... Igual loft, olako zerbait kriston bestidore batekin. Nire amata nire aitakin. Lorez beteta. Biziko zetzaian, kostaldian, hori seguro. Izan dala bakari planta bat. Eskiara bapez. Pues, baserri baten, nire familiekin da, amamakin da, denak. Igual pantalla hundiren bat, edo la pelikulak ikusteko eta be. Zaldiekin? Garaje handiagoa edukiko nuke, nire gauzak egiteko, gauzak gordetzeko, bizikletak eta horrelako gauzak. Eta zokale handia, porque aita asko gustatzen zaio zokaltzie. 3 gauza. Jo, ez daki, mobila. Telebista hartuko nuke. Arropan bateola salbatuko no. Eta oea. Nire semia alde lengo. Ordenagailua, musika tresna hartzen esaiako nitzeke, ez dakit pianukin nola moldako nitzeken. Mobila edo ordenadoria edo lako zehose gero lana itxeko be agian ezinbestekoak diaz, beraz horrek behartuko nitxo. Amata nahi, nire argazkiek. Familiek, animaliek. Loiteko panpin batekin. Mostro bezalako bat. Nire arraie. Familia. Eta botikin bat, janaria eta nire txakurra.
Egile. Eta entzutie jadixak ezatitu gauzak ere, oso politia. Nik uste importantena hemen familia dala. Bueno, familia edo gure txatortzean eosein zenide lagun edo lakuak. Ba, nik ere telebista baino seguro mango nituzke. Nik uste gertatzala guri umetako inozentzia horrek aldeitigu eta benetako oinarri horrekin jaztu itegea. Behaiek libregoa die, gu baino. Orduan hori ere nabaritzen da. Nik ikasik biko nuke malkiz. Jose polita. Ikustea diferentzia, Ja, eske, nahi, gandezu ere bai, zera emango zen, enun pentsatuko nire gurasoak ematia. Maiteitut pila bat, eta eskera emango netun, noski aiz, eske enun pentsatuko ez dakit zeba. Ja. Nik ez dara, oza... Ta ze ondorio ateratzen duzu hortik? Gero eta materialistagoak gara? Bai, oandik eta zarago izan, egoista gozea... Osa, nire ustez ere, heldutasunea materialismoarekin zer ikusi handia du. Eta ez da beti txarra, ez da ere. Eta azkenean, azkenean zure bizta bilatu barrezu, aurrera egin barrezu bizitzan, eta hori materiala da ere. Bizitzan puntu batetik aurrera, helburu bakarra da dirua egin eta gauza materialak biltzen joatea. Paper, zati batek zure bizitza guztia kontrolatzeizu. Ez, baina erostasun horiek zoriontasunera iristeko erresago egiten dizkizu gozak. Ez dut uste, papera aukitzia, oza, dirua aukitzia. Osa, nire ustez, gauza materialek ez dizute zoriontsu egingo, baina erresago egingo dizu ibilbidea zoriontasunera iristeko. Niko ez dut konpartitzen. Ezagutu dituzuen protagonista guztiek, kontrakoa pentsatze dute. Total. Julenek, bigote, eraman zizuen leku oso berezi batera, gaua pasatzera. Oso polita. Dugu nola moldatu zineten eta nola egintzen uten lo furgoneta horretan. Ostra, furgo. Bueno, ze, jazta, ez? Bagauz. Hemen gaude. Loin berdeu hemen ez, ez? Bai, hemen. Hau da nire furgonetako bainugela. Hemen dugu. A ber, onartu berrakat, leku hau zoragarria dela, baina, a ber, pixkat beldurra ematet hemen loitia, inpetan, eta a ber, inorrestan zartzen guri zozela burtzea. Txatxan! Pues, pinta hona aka, Pinta hona eko, ez? Bueno, eta guain bromas aparte eta parrez aparte, zu guain bakarrik sentitzezea, o... Oinez? Oinez oso pozik nau. No, baina, bai, azkenin hau da, eguneko rutina normalien hau izeten da, baina bakarrik egon da, ez? Ta bai, askotan bakarrik basauz, baina gauza da ze konotazio moten txezu bakartasun hori. Nik azkenien bakartasune oindekot oso relazio ona bakartasunaz. Kreazio iturri nagusize da, bakarrik nauenien, bai musikan txute, bai atmosfera askota eramate ozta, eta gero hori beste gauza, gero lagunekin hauenin o familiakin hauenin, holako momentuk dauzenien, pues gehiago baloretatuaz, ez? Aixi que eskerrik asko. Zuri, invitatzea? Bueno, gaur ez da... Jan, berbait izan asko zabize? Jan, ni jaten nahi naiz. Hostia. Txarto kalkulaute ikusi. Bueno. Txetan, kantxentxu jau. Ez dakit noiztik ongo da nor. Azkenien, bitu, nik uste ja azkenengoz pasau jatiena. Bueno, oaingoz, ondo pintatzo gauza. Ez tekin dora sartu ganirura, baino ondo gaude. Pixaguriak hau, da hotzaiteu. Eta bueno, luda hor dao. Ari, joder! Ez grabatzeko. Barkau. Bueno, txau, agur. Bukatu, Jule, venga, lota. Gabon! Agur. Nola egite dugu? I was listening to the ocean. I saw a face in the sand. Araño, bigotia balda kasu. Ze, Ari? Zer da? Interes asko ikuste torre, Ezin alde galdetu. Ui. Furgoneta da nire bikotie. Oino, niño, nenaz ikusten hemen beste pertsona batekin konbibitzen, Nire komprometsu egon
da nire profesioaz eta sortu duten bizitzeko eraz. Mira. Bueno. Ze polita. Noiz bete moten bada, pues... Bienvenido. Emongo da, eta... Ongi etorria izango da. Posik hartuko, bai. Otra loka furgonetera. Ui. Egongo da bate matortik, seguro. Egongo da, bate beti dago. Ez dakit azkenian ni balin manao Tokio baten eta beha beti desplazatzen balin manao, azkenian zaila da relazio hori mantentzia, orduan, ezin dut ezan, seguru. Elduga, emozioa! Zure ama hor zai. Banau! Cariño, zelan? Ondo eta zu, pitxin. Ondo. Bai, zelan. Invitadak furgonetako hotelien aukidoaz gaur gadien. Jolín. Kaixo. Ondo pasazu, ez? Gaba ona. Bai, fresko ez. Ondo. Jode, zu hau eukita nola bizitza hemen. Hau horrena da, gau, ni oingoz honetako emote hosta, así que... Baina nire bibentxak hemen atatzen duaz. Hemen aspertu ingo nintzen. Hene ban jakingo zer kontau. Hemen aspertu? Monologista izan da hemen. Nire zimalabek nomada esan nahi duela esate baiate. Bai terapia eramango nioen. Ni nire partetik behintzat nahiko nuke horiek asentatzia. Eta zu jaione behan afezio berdinak azu, kotxeak. Bai. Bai, pues furgoneta hau zen gurea. Eta, bueno, Julenek karneta atera zuenean, pues askotan hartzen zuen, eta joaten zen lagunekin, eta hori, gero guke berria erosi genuenean, pues azkenean hainbeste pena ematen zion furgoneta hori saltzea, pues erabaki genuela berari oparitzea. Eta zuek ze iruzutzi zaitzuen Julen esan zizuen furgonetan biziko zala? Ze iritzi jauki zenuen? Pues lehengo pentsatu nuen, hostia, buena hora, le hemos regalado la furgo. Hori lehengo. Eta gero, izan zen como... Nik uste nuen zela pelikula bat, osea, zela egia izango, osea, ba. Oie. Eta guain esan egitea jaione, etortzea alda arropa garbitza etxea. Bueno, pues etortzen denean, botatzen du dana, eta gero jasotzen du, eta jazta, eta ni oso posik. Ja, hemen erreixo da kasu. Dena mateizue. Baina zer da erreizago, zer da zailago. Adibidez, nik balorita, igual pertsona batek egunero 8 ordu izartzen dago zela erosin lanetan, eta horrek postasun moto txaula, eta gero familizakin arratxali pasetan da, umiek hasi, hori da errezago? Igual ez, igual ni degote naturalizau-kinde, igual nire txatori zailago izango zen. Postasunen motostan bizitza da, hau, alde batia jun, beste batia jun, genti esautu, estimuluek bizi, gero na etorri eta familiazakin bebai ego, baina gero berriro martxau. Nire txat errestasunen zoriontasunen lortziko da hori, baina nire txat hori. Bagoitzak behiri edeko eta hori da gauzie, topeti ezin dan zurie. Suertez, oingoz topau ezin dan nire. Orduan jaione, gustatuko zitzaizun Julen etxe normal baten bizitzia furgoneta berren? Pues egia esan beste gauza bat, Julenekin azken urteetan ikesi dudan, eta nire bizitzan ere laguntzen ari dena, da, egia esan etorkizuna ez da existitzen. Eta Julenek hori, punto horretatik bizten, pues asko erakutsi dit. Mira. Que zara. Jo, es que zian ez egit, bukaerako, amak esatuna, bere semia baki zoriontsu dara bizimodun honekin, eta gainetikan ostrapila bat ikastu Julenek bukaerako etortzanen behan etxea bajoe arropa garbitze joela dutxa badakala, ez dula eskatu ber, orduan gauz horiek gehiago baloratzeitu. Orduan gutxiera horrek zoriontasun eman dio, eta hoi, ikustea. Gari, eta orain, semeak edo alabak esaten baizu, amatxo, furgonetan bizi nahi dut. Bai. Terapiara eraman guzu? Ez. Hemen esan nahet, barka berazgatu nahet, terapia nijun bergo nintzen. Zer ikasi duzu, Julen ezagututa? Julen eta bere furgoneta? Azkenen gudakau da gure eskubidia, gure gune da bizitza iteko, eta nun nahi deunin, eta nola nahi deunin nik uste azkenian. Eta hori baloratu. Baloratu egun bakoitza bizitzia. Gaurko eguna bizi eta bilarkoa. Eta bilarkoa ez da existitzen. Hoi da. Mikel, Maria, bianara itzuliko gara. Igorrek kontatu zizuen, Lastozko etxean sartu aurretik jurta batean bizitzala. Eta jurta horri,
bestelako erabilpen bat eman diote, behaien bizitza filosofiakin lotuta dagoena. Asako. Eta hau, Hau da jurta. Jesus. Eta hau zetako erabiltzea zueba. Hau izan zen gure aurrenengo etxea. Hemen bizitzen hasi ginen guk. Hemen, Astosko etxea baino leno, hau izan zen gure etxea. Eta guain da eskola txiki bat. Oain eskola bihurtu dezu. Guain eskola bihurtu dugu, bai. Guain dela 2 urte, o 3 urtea dihoazte ja. Bai, eskola inda daola. Ba, oza, espazio txikize, ez? Emateuna baino gehiago da. Emateuna baino bai. Bai. Torri. Zebero gauzen, Kaixo. Wow. Egunon. Aupa. Beitu, hemen daude irakasleak. Kaixo. Naroa. Kaixo. Eta Alba. Arreba. Maria naiz. Mikel eta Maria. Wow. Plazer bat. Eta mentxe, Ze ume politia. guztiak. Wow. Zenba datu mediko zuzez? 8 umedazkau, 8 amarrume. Dana ondo iruditzen, baina estremota jun gabe. Dana pixkat hipitik paseu gabe, o pixkat, ez dakit, hipitza hor, baino bai. Pixkat dana estremota jun gabe. Eskuntza alternatiboen zi, osea... Bai. Berez zer da, eske... Zertan datza, bai. Ba, bueno, hau konkretuki da baso eskola pedagogia. Orduan, hemen zer da garrantzitsua animaliekin kontaktu eukitzea, naturarekin. Orduan, horri garrantzi asko eman diogu, no? Gure bizitzan zehar, eta hori iruditzen dugu, umek azteko era hori, badala, ez dakit da onena, baino behintzat nahiko garrantzitsua eta, bueno, indarrasko da gana. Osa, umiek ikasten dabe hemen, irakurtzeko eta hemen ikasten dabe? Bai, ere bai, ikasten du, bai. Azkenean de eskola, bai. Zer da desberdintasun bat eskola arruntakin? Bakoitzak bere ritmoa dakala. Bai. Osa, ez dute 4 urtekin ja danak irakurtzen jakin. 5 urtekin ez dakit. Bai, 5. biderketa taula ikasi behar dezut, ja, oain. Ez, osa, bakoitza bere ritmoa daka. Hori da, pedagogia edo hizkuntza hauetan, hola errespetatzen da, disberdintasun hola handi bat, no? Hori gertzen da, en plan... Bai, gertzen da, zeren umea askoz lasaio da, eta ikasten du gogoa dakanean. Ez zuk esaten diozunean. Proiektu bezala iten deu, no? Proiektu, sukaldaritza proiektua, arte proiektua, musika proiektua, saiatzen ga pixkat dana lantzen, no? Bai. Joa, flipado dugu, ez? Lehenengo etxe gazta, no sei gure eskola... Segia esan enun ezer, olako ezer espero. Ja, tegiatuen azira momentetik beharrekin, Wow, baina, bueno, a ver, posible da, oza, da erabat guzti desberdina, ez da? Bizitzeko beste modu bat. Maria, Naroarekin egonda gero, Hegazti baso eskola ezagutu ondoren, zure iritzia hezkuntza alternatiboaren inguruan aldatu da? A ber, egite ezan, lehenengo aldila daulako eskola bat ezagutzen nula. Azkenean gustatu zitzaiten, nola planteatzen zuen, eta ni baztertuta sentiu naiz, era askotan eskolan enigualako bestian, da horrek azkenean ite izu igual, gauzak alde batea ustia, eta ez izatea, zure barrutuko talentu horiek eta benetan balio dezuna ez aurkitzea. Oso pozik bukatu zenuten eguna. Bai, oso Zerbait aldatu da zuengan Igor eta bere familiakin eguna pasa ondoren? A ber, bai, hombre, aldatu diala gauzak. Ostras, nik pila baloratzet olako pertsona, porque nik uste ez daula ez zerreiten. Eta esate du, bueno, baina bertziklatzet, justuko egite, baina nik uste gauza gehiago itia dazkaula, eta pixkat gure mentalitatea aldatu inberko litzakela, zentzu hortan. Niri hori eta gero, berziklago eta txien, nik ena egiten. Eta hori eta gero, plastiko, karton, eta no seke. Konsiente haue, vuelta honen txan etxera. Igorrek argi erakutsi zizuen, implikazio pertsonal handia dagoela, honelako bizimodua aurrera ateratzerako orduan. Bai. Borja, Markel, zuek ere konprobatu izan zenuten hori? Josebaren kasua ere, horixe da. Bai. Implikazio maila handia dago, gardalainen. Pila bat. Guazen ikustera. Bitu, hemen dago herriko jendea, auzolanean, hemengo harri batzuk guztut mugitzen ari dituztela horko murora. Eta ez dakit, laguntzeko presaudeten, edo... Oie, eta, Andrea, kontutxo bat? Esan. Nolatan zea dezitu zenun bapatian
herri honetan bukatzia... Ba, bueno, beti euki dut erlazioa herri honekin, hori bai. Lehenengo sartu zirenak anaiak zirelako, baino COVID-an ondorioz pixka. Bai. Irian, izutu nintzen, zetorrenarekin, eta esan ni pista. Aldingo, Eta honea iritsi eta nola funtzionatzen ez du, Egiten dugu hilabetean behin, asamblada bat, eta auzolan bat. Adibidez, aurreko hilabetean egin genuen... Baitugu olibondo batzuk, eta egin genuen oliba bildu. Eta, garai bakoitzean, herriak behar duen agura ere konpondu, edo... Eta, Andrea, hemen, bizitzazten guzti hauek, zue guztiak, beste lanik itezue? Bakazue hemengo lanaz aparte beste lanikan? Bai, baitugu irakasleak, baitugu ingenieroren bat, baitugu bomberoren bat ere bai, eta... Gehienek bai, denboraldika kanpoan egiten dugu lan. Eta norbaitek hemen bizi nahiko balu, zer egin beharko genuke? Lehenengo planteatu, asambladan planteatu, eta etortzen hasi. Urte bateko tartea eta gero, ikusten dugu ea konpondu garen, ea gustoko duzuen oraindik, ez? Bai. Behin probatuta, eta asambladan hitz egingo genuke guztien artean, eta orduan ja... Proba fasea bezala dago... Bai. Azkenean, polita da ez, adin desberdineko jendea lan bere egiten ikustea 12 urte ondoren, eta azkenean elkarrizitza hori eta auzolan hori ikustea interesgarri ditzen zait. Ez altza dezu nekatuta bihotza? Ez zuen nekatuta? Ondoa! Ni pixka bai, Pixka bat. ¡Oh, Dios! Bueno, hoy dago prest. Arra! Jose dago edo. Me voy a sentar. Hala, ven pa' aquí. Banquete. Bai. ¿Y tú vives aquí o...? No, yo vengo de vez en cuando a ayudarles. ¿Y qué relación tienes con...? Soy el aita de Joseba. Izaskun y Nerea y el abuelo de esta chiquita. Eso. ¿Verdad? No queda en familia aquí. Y a ti cuando te dijo Joseba, oye, pues mira, voy a hacer esto y esto. O sea, que voy a venir aquí, vengo aquí. Bueno, me pareció bien y lo primero que hice fue venir a ver, pero no era más que un montón de zarzas y piedras en el suelo. Que digo, para mover todas estas piedras no hay nada. Te miento lo que habéis hecho, Ya, 10, 12 años, ¿no? Eta zu, Joseba, non ikustu zu etorkizuna? Pues bai pizkot gaude zain, Nafarko gobernuak pausoren bat ematen du legalistate hori lortzeko. Zeka hori behin lortuta, pues hemen finkatu alko dira negozioak, edo emprendedore moduan ateralko dira gauzak, eta nik uste ere inguruko jendeak ikusten ari duela... Pues gure jarreraekin eta horrela, pues kalterik ez dieguela egiten, baizik eta kontrakoa, ez? Bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik eta zuen realitatea erakusteagatik, esperientzia interesgarria izan da, egia esan. Gora Gardalait! Markel, zu oso zorrotza zinen okupazioakin, Gardalain, Joseba eta bere lagunak ezagutu ondoren? Esan nahi berri bat eman didate hitzari. Baina, irakurtzen dugu okupazioa kalte tesi baten, eta ikusi dugunez ez da beti horrela izan beharrez. Eta alde hortatik, nire ustez, Nafarroko gobernuak hitzarmen bat edo akordi bateri etxibarko zen beraiekin, zeren azken ez dio inorri kalte egiten, eta ondare hau edo herri abandonatu berraire ikitzen ari dira, ez? Borja, zuk aurreritzi desente hautsi dituzu, Gardalain ezagutu ondoren? Bai. Ze, hasi nintzen ezaten, egunaren hasieran, narratxazian, laizekatelekazketak, eta ez dian narratxak, ikasketak Ez maz, nire hausolan asuntua, egia da asko gustatu zitaitela, zehor, elkarlen bat zeon, kompromiso bat zeon, bestearekiko, parte hartze bat. Neri iso menkantu. Aste hau pasata gero, ze pentsatzen duzue? Nik azkenean nahi hau konklusioa izan da, pentsatzen duna baino modu askoz gehiago daude bizitzeko, ez da? Zein da bide zuzena, zein da okerra, azkenean norberan esku da hori, ez da? Nire ustez, bukaerako pentsatu berdeula guregan, de nola nahi deun bizi, eta ez nola erakutsi diguten nola bizi berdan. Azkenean, ikuspegi desberdinetatik realitateak aztertzea, gure mentalidadea irekitzen digu ere, ez azkenean. Ni hasta planteatzen nahi bizi modu hortan de bai jartzea, imaginatu. Horrek esan nahi duzuen bizitza birplanteatzeko preste egongo zinateketela? Ojo, agian bai. Yes, man. Bai, planteatzen, eretan nahi dut hau, edo ez. Ondorio horiek guztiak entzun da pozten gara. Espero dut, guretzat bezain esperientzia interesgarria izan dela zuentzat ere. Eskerrik asko, aste honetan ere zuen ikuspuntuak zintzotasunez azaltzeagatik kamaran aurrean.
eta batez ere zuen aurreritziak zenituztenak eta agian oraindik ere dituzuenak kolokan jartzeko prest egoteagatik. Badakizue, datorren astean abia puntua gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Lan egin, diru aurraztu, etxea erosi eta bertan bizitza guztia eman. Egungo bizimodu ohikoena da, baina ez bakarra. Ohikotasun horretatik ateratzen diren bizi proiektu oso interesgarriak ere badaude, ekarpen handiak egin diezaguketenak. Hauetan garrantzitsuena ez da non bizi, baizik eta nola bizi. Bizitzeko era ezberdin hauek ezagutzeak gure bizimoduari buruzko hausnarketa egitera eramaten gaitu, baita barneratuta dauzkagun zenbait jarrera zalantzan jartzera ere, eta hori beti da aberasgarria.